kaixo. Bueno, etorri gara Eskoitzara, Huesira, garaionetik, eta, bueno, pizkaldiatu dugu eguna, ze ikusi ditugu oso serioak eta oso txintxoa ziala, eta pizkat mobitu beharra ero zerbait, eta orduan jarri ditugu dantzan, eta oso ondo pasatu dugu, libape oso polita sortu da danon artean, eta ondoren etorri berriz klasea, eta garaion zer da, eta kontatu. Garaion da osaetan dagoen serri berri bat berpisteko sortu dugun elkarte bat. Gaur esan digute Action Family garela. Action Family gara orduan, ez dakigu zer dan hori, baina bihar begiratuko dugu iztegian. Eta, egiten ditugu natur, sorkuntza, eta, ondare soziala bultzatzeko ekintzak. Hasi berria gara, etxea oraindik daukagu teilatua zuloakin, orduan, poliki-poliki gabiltza, gazteekin programa berezi batzuk egiten, auzolan artean, adibidez oin, edo, Lautadako 12 lagunekin, lorazain artista tailerra dago martxan momentu honetan. Auzolanak antolatzen ditugu hileko lehen larun batetan, Mapriletik azaroa bitartean, dano gonbidatuta, eta, espero dugu aurten ere, auzolan internazionalak izatea, eta beste herritxo batzuetan lan batzuk egitea. Baina oso gustora gaude, osaetan. Egin urten EHZ festivala antolatuko duela EHZ elkartak Brazeletan, bere 3. urtea. Ber formulan gelditzen gira, egi bat biziarazi, animazio eta talde, musika ezberdinei esker, beti gure baloreak eta mezuak eta filosofia saiatzen pasarazten festivalaria sentsibilizatuz. Aurten EHZ-ak ere bai proiektu behiainitz burutu ditu eta plantan eman ditu. Beraz, helburua zen denak gu laguntzaileak eta publikoa eta edo zer pertsona implikatzea eta aktore bilakaraztea urte osoan zehar. Beraz, horren bidez, sorkuntzak eta sorkuntza proiektuak plantan eman ditugu EHZ-arekin, beraz bada sortu proiektua, sorgin proiektua, beraz proposatu dugu tokiko elkarte bati animazio edo ibiltari animazio handi baten sortzea, eta edo zein niri proposatu dugu parte hartza eta emanaldi horren erakusteko biegunetan, beraz festivalaria edo jende sumea implikatzen dugu beste manera batez ere festivalarian. Irudikatu proiektua ere bai proposatzen dugu jendeari edo zein jende artista edo zer izan majaztea edo mezu mugetatikat mezu edo lemaren inguruan, gure da urte osoko lema deklinatzen dugula gertakari ezberdinetan. Beraz, bakotsak edo zer afitxa edo zer majazki argazki proposatzen du lema horren inguruan, erakusketa baten egiteko gero festival demoran edo beste tokietan. Beraz, aurtengo gertakariak noiz diren eta zer baden. Beraz, kasu, EHZ elkarteak ez du baizik EHZ festivala antolatzen. Lehen da bizi hor hasia dugu EHRZ lehiaketa. Laister bukatuko dira matrikulak, bari madira jendeak izenak emaiteko egin laister. Hori finala egingo da 3 talde finalistekin apirilaren lehenean, eta beste 2 talde nahiko ospetsuekin, izan direnak Punish Yourself eta Willis Drummond. Hori miahitzen gertatuko da apirilaren lehenean, orduan. Apirilaren 28an elektrotasuna, orduan kontzertu elektroak azparnen gertatuko da. Eta ondotik, uztailak 1, 2 eta 3, Euskal Herria zuzenean festivala, eta 10 egun aurretik muntaketa, eta baita ere desmuntaketa beste 5 egun gero. Festivalean aurten agertuko diren 3 taldeak komunikatu direnak, izanen dira Tiken Jafakoli, Aiam eta Kentzazbi. Txartela erostea €100, ez dena baterik ario 3 egunentzat. Beraz, animatu.